baten parte hartu dugu, Kutxabankeko promozio batekin, da hor kutxan eukudarrakotzu bi kontu, eta horregatio parte hartu dugu, eta krison suertea, eta tokatu intzaigu. Naiz eta gure aldia gaur pizkat deslagundu, baina, bueno. Para empezar, hemos entrado por la puerta 17, nos hemos hecho un par de fotos en el banquillo y en el césped y después hemos visto donde suelen ir los jugadores después de los partidos, la rueda de prensa y en las cabinas hemos dejado las mochilas. Kutxako zozketa batin parte hartu genuen, da beha saritua suertatu da eta horrela etorri gara. Momentu honetan, Anoetako prentsa aretoak, aldagelak, orain kanpo futbol guztia, eta gero zubitara goaz, da ez da. Eta, alabakin etorri naiz, eta egia esan, oso esperientzia nahi da izaten. Ez naiz oso futbolzalea izan orain arte, baina, alaba nola oso futbolzalea atera dan. Beragatik, animatu naiz baita probatzea, eta oso gustua. Eta, ez dela futbolare, ez dela kompetitibidade hori bakarrikan, ez? Balore batzuke badaudela horren atzian, eta hori ikusten nahi gaurkoan. Bai, merezi dula, eta, aukera eukiezke, goiz pasa polita da, eta animatuko nuke. Beroketak egin ditugu lehenengo, baloiakin eta hola, eta orain ja egin dugu beste harikate batzu, pase eta hola, eta gero ja partiduak eta oso gustora, eta esperientzia zona. Niri ilusio asko egin dit, eta etortzeana Erreala ikustea bere instalazioak eta hola, oso gustora.